Atletikoarekin gertatzen ari den tragediari buruz hitz egingo dugu. Horretarako, David Landatze gure reportaria, Aiene Lopezi entrevista bat egingo dio. Kaixo, David. Kaixo eta eskerrik asko Iraia. Jarraitu egingo dugu gaurko informatiboarekin. Gaurko gaia, lurrak sufritzen ari den plastikoaren tragedia da. Horretarako, elkarrizketa txiki bat egingo dugu gure gonbidatu batekin. Egunon. Egunon, kaixo, zelan. Ze iritzia daukazu gure lurra bizitzen ari den egoerarekin? Bueno, nire iritzia oso txarra da, ez gara konstienteak egiten ari garenarekin, birziklatu behar da, eta nik gauza bat esan dut, nik plastiko zero naiz. Kaixo. Kaixo. Neskak, lurra hiltzen ari da. Zerbait pentsatu beharko dugu ama lurra salbatzeko. Bai. Gelditzen gara honetaz hitz egiteko eta planeta laguntzeko? Bai. Bale. Orain ikusten gara. Bale. Agur. Aio. Ni plastiko zero naiz. Eta mundua horrela, plastikoz beteta, ez egoteko, birziklatu egin behar da. Ditzen zait, jendea plastikoa hortik ustea, horregatik jasoko dut. Eta orain, birziklatzera. Nik plastiko zero naiz. Gu plastiko zero gara. Nik plastiko zero naiz. Gu plastiko zero gara.